udanek eta bisok eukigen dune kontaktu boga-boga zeleko diferentitatik. Udane dinamizatzaile izan zan, eta nik eukinean suerti bi kolega intzata ibete dinamizatzaile ikisazinin ezaztela hitzaldi bat emoteko boga-bogai. Eta hor nor sortu zen, komentara, como enamoramiento momento bat, de ze joiak hau herrixan, eta ze bazto jakinon arte, hau dakauela. Eta hortik gehuazen, idea baten, rekonozimiento falta bat, anoi andrekiko, zeo falta zala, bueltak emoten hon ginen urte bete. Ikusten ginen bako txin, zeo birou, tal, eta hortik ere urteman dokumentalan ideik, eta ja gero baure komentagentzan, ja prozesu hasi izan, diro laguntzak eskatzi, ekipu montati, da ja baietzaskun ja, izan zen tipo, Andrak, etxe hauz. Da hor beste bihur fase bat, hau egixera. Da, feministaldi festivalan barru, namen dixik eskerrek asko feministaldi xai honen asaset. Feministaldi festivalan barru prekuela baten gora. Feministaldi xe berez da nakordaten ondata zehatzak, azaro amaieran, abendu hasieran, da izan gora prekuela bat. Orduan, prekuela horren barrun Tabakalera Museu Union gori hiru ekintza. Bata izan gora hitzaldi bat kapitalismo digitalan, internetan da kontu horren ingurun, gero dokumentala proiektakora eta gero bertzo tekno nazte hori bat egon gora. Dokumentala zapurrat hasieratik geunkezan nahiko argi, fiskal lau gauza ikusten gendu zen dokumentala itxian idean edo. Alde batetik ikusten gendun boga-boga moduko proiektu batek, elkarte batek, ez eukela rekonozimentuik merezi bana, herri mailan hasteko, olako espazio bat eukitxi herrixen ondarrun eta ondarruko Andren alduntze kolektibun euken balixo hori ez egoela rekonozi dute eta basala hori rekonozitzeko aukera bat dokumentala. Beste zentzu baten, artxibo lan bat bebai, ze konturetzen ginen urte pilo bateko lan pilo bat egoela hor, baina ez egoela inun jasota, ez? Eta orduan dokumentalak, ikusentzunezko produktu baten, jasota geratzeko moduren baten. Bebai, bada modu bat edo basan saiakera bat, guk sujeto feministi pentseto gunin, etorte jakuz gorputz konkretu batzuk burure eta jente konkretu bat, ez? Eta gutzako dokumentala honek nahi dau bebai moduren baten sujetu feminista horren irudixe zabaldu. Eta beste gorputz batzui, adineko emakumien edo emakumen zarren hori politika hori, praktika feminista hori, sujetu feministian barrun aitortzi. Beti egondala hor, baina, pixkate bizibilizeti hori. Eta laugarrena, omenaldi bat eitxi, Andra honek. Omenaldi batein, egin daben lanagaitxik, eitzen da bilezen lanagaitxik, eitzen daben ekarpena gaitxik, eta hola, entzesen, venga. Eso zelan, como era, de patriarkatuke como jarritzen reconocimiento falta historiko horrei buelti emoteko aporte txiki bat. Esan duen, ni neu behintzat, eta egizera, hainbeste urtin, iso eta marrurtina bile bertan, eta segule inorez arduratu hori. Eta, azelan sortu zan, da berrizai jakinera. Olen zenik aurrea. Eskerrak, bere jone eta udanei. Aziran ez ben nahi, Maribi konbentziotik kosta askun. Kosta askun? Besta, horren beste ez, porque nik esaten morotez, ez da, Ni adibidez enitxan egon. Ni neure... Zeiguko neban, baina enitxan egon. Gero, gai diferentik da zor, baina, holan, etorte jatezen nahi bat zan ibilbidi jasoti, ibilbidi agertzen da kontetan zelan Instituto Sozial de la Marinatik etxelilako hor ze aldaketa gondi zen, eta zelan izen da. Gero bebai, zaintzian ingurun eitzen da berba, zuen aktivismo politiko edo zuen hori. Gero bebai, viajik, komoriko ez dino idana, zelako importantinan talde bat eukitxi, kanporteteko, negauza danak etxeko, eta familixatik kanpo disfruti bebai topateko, eta familixatik kanpo, porque nahi dut esan, familixak askotan oso leko nati, baina familixak askotan oso leko horribliti. Eta hortik kanpo, biharren familixa ditutazu, biharren familixa hori eukitxi, eta gero besti izan... Formazioa agertzen da desente, galdetzen dunez, hori kontzientzixi nos hartu zu, pixkat bakotxak nos jundan kontzientzixi hartzen, asko aipatzen da, gu beti izenga feministak, baina ez genkixen feministak ginenik, hori prozesuan azelan izen da, bakotxa beranetik,
eragin individuala, oza, norberan eguneroku, baina gero taldin dauken eraginet, oza, bizitza kolektibu modun, edo hori, bai. Indarra hartzen da, claro. Bai, La hori da. unión hace la Bai. fuerza, esan da morua. Bai. Talde apoiun garrantzixi, gero momentu altaz bai komentaten da benak, ez beste euran edeako beste makumikin dauken harremanak. Osa, nire oso interesanti, iristen gaztala, ez? De gente bat igual ez dana alako gauzeta sartu, bilurreukelako feminismo radikala, txarto tal, eta de repentine ura ikusti eure pilo bat aportatzela, eta horre jentik ez da bela jasoko, bai. Ni pentsatzen dut hoxe pentsatzen da bela, radikalak ero. Bai, peligrosa gazela, tengara dugu peligrosa guztien berdegua. Ni pentsatzen dut, hoxe konzeptu... Peligrosa, eta peligrosa gu. Bai. Erosatzen da jentik, ja, bizkate... Porque peligrosa. taldi bizkata handitzi, esaten da, Bai. Barri bat, etortzen da nien, Jesus, aleluia bat, Joda gero, igual ondarroko talde feminista handixen azase, Ez que nik batzutan zuek badaukezue, bai. Osa, zuek badaukezu hori jentik, klaro, nik ulertu bai hasieran sinelarko 60 sozia. Bai, 60 soziatik 14, baina aldi berin gaur egun 14 pertsonako talde bat, astin batzen dana, alkartzen zariena, bai itzaldixekin, baina gero bai salidak itxozuela, astero minimoz zinera, teatrora, estainora, badainora, zuen arteko bazkaxa. Pillo badala, Hau matxutakon, habemos minus etxearra, relazionea. Arda bateratea. Baina olako konstantzixi dauken, eta hainbeste jente alkartzen da talde feministaik, ez dala errezatopetan. Ez, Ez. Zagune ban bai. Pasan bai xakon behin, ni de puta madre pasan eban, nahi zute zan. Ni guendan edan beste denporan, ena egonek, abeko amarter xakarte. Amendik urten eta relazionea Dan, ambientin gentigaz eta hori, zan eman zelako guztuana. Da gero denek abasko espenbarratzen dara taldi atxik, baina bai itxezuela politik eta disfruti oso batea juti. Bai, eta nitzako hori irakaspen handi bat izen da, Zekaro, gu bagatoz, gure generazio badator militantzia eredu batetik oso sakrifizioaz lotzen dana, eta militantzisi lotzen dana sufrimentuaz eta hori, eta nitzako zue basari eredu bat ulertzeko militantzisi eta gozamena alkaraz doiezela eta batak beste alimentetan dabela. Osa, ez daukela zetan gozamena gaitxik zentzu politiku galdu eta militantzisi gaitxik edo zentzu politiku gaitxik izen sufrimentu edo tristi o lo que sea, ez horre bixe batera da izela, eta hori bogauan super argi ikusten da. Zelako ondo pasetu zuen, galdu barik, horren oinarrixe dauken zentzu politiko hori, edo oinarri politiko hori galdu barik, baina ondo pasetu. Eta nitzako hori bada irakaspeni super importante bat bogauan. Bereziki jente baten kasun prohibitu ukita bena disfrutati. Claro, hori da. Osa nahi zuen, ez prohibitute ez da, disfrutati. Baina beste danan disfruti, neuri baino hori nagoa junbizan. Gizonan atxan abestin eta abesti orduan, klar, eskezuet disfrutati peia, buelta bat emotetza mandatu patriarkalari. Claro, bai. Oxe, nik umetaz antzerkixetxen, eban da beteak eta kordo marka hori antzerkitxik urten da, human ajunda, human neuri izati, egun baten de, matxi, ze sentiuten da txalo etxetzuenin? Bai. Eta nire hau oso fuertien gaztan, porque nintxan konturatu nire hau main joiztu zela txalo. Eta gero, mutrikure junginan intriskantziaz. Eta esotu gentzunin, zuta agurtzan, izan zilen bogaboako lehoko pertsonarik ezautu nebana, porque gure itzaldi xentzu datorri zinen, da gero pota dartzen ginen mutrikun, da, ala. Basan hau ideiden, honek handan txalo etximenez irabe. Eta nik sinceramente nahi neban txalo etxileko, aldanik eta normatiboeniko modane izaten etzan, como igual gaztetxe punkixenaz ideologikoki asko beha dosa guan azela tabakaleraz baino, ez dut nahi dut tabakalera, nahi dut, como tipo, obrezko momento horit. Bizkape bai iristen gaztalako alde baten zeu itxalo etxirela, baina alde baten jendera zinio oso bat itxalo etxirela. Bai, eta hori askotan komenta dugu, baina zuek asko itxuzue zeuek txalo. Nire horrekate zio pia ditzu, ez datorra hau, eta ez da izan da, venga, txalo motza hau da, txalo, Baina, karo, zeuei, zema bidera itzue txalo. Antxe kanta gendu nien eta. Hoxe, igual martxoan sortziko kanta hausen duen, baina bakarren eta eriko izango da. Bai, eta esaten gendun lehen, tabakaleran, gure momento estrelletako batzan nahi izetik gendun, zeu eta bakaleran antxe igon, eta lehengo zeuei eitxi txalo jentik. Eta ez zeuek zeuen burua itxalo baizik, eta jentik txalo. Hori dudane, bideoan, lehengo geua besten, eta gero holanik publiku, ikusi neban itxaloka, zan neban nahi balioz. Enitxan entero horren beste jenten neukanik aurreko partin eta... Hau mesoru.
Egizera, 80 urtea zorzetan da hori. Zune gueni kriston ziku izana, eta fantasmen bizkatolaku. Eta han, ez da zelanik unitxan bekanta, zelanik urten eban kantatea be. Oxe, la unión hace la fuerza. Oixe, xago zan, bueno, zaten eban, nire buru, neuxena zen, Bai, debatuka da joten nazon. Osea, imagina. Total. Zartza zemoztan. Zartza ez, jubila eta gero. Ai, que bueno. Ana Freisak esaten Bez, dau, bai, que es bueno. un honor. Norberan burua, norberak ezalik nahi da, bena. Ai, nezolako orgullosa Feminista, gaina. Orgullosa kandano. Agute. Pero baina hori komentabizen dugu, bai, ez guk gure generazioek geixa gitxia espazio publikoaz eukiogu beste harreman bat. Batak antzerki zein da dela, besti izta izin da Musika eskolan bioline joten da dela, ez da futbolisti zala. Edo militantzi xan be, ezak irakurketi hangu horku. Baina zuen generazioen espazio publiko bereziki emakumiei. Ez dugu. Ero. Etxi biharra, eta gero hueltan beste ben biharra. Bai, hori da. Eta horren danan barru noxio, gutzeko importanti izan tabakalean etxu, gutzeko importanti izan horretxi, gero gauza asko ondi bebai lagunduzkunak hau posibilitati, ez? Hor da Mariluz Estebanen biharra, hor da beste jente baten biharra, atiratzen hori da legitimidate moten honei, baina gero benetan ez da askotan pasaren gaztara zuekin. Ez haze kontziente etxe zuena zelako punkixeran. Osea, benetan, ez que ez haze kontziente etxe zuena. Benetan. Bai, naturalitatea Bai, zelako punkixeran, zelako importantiran, feminismoa zelako aporti etxetzan. Osea, dau, askotan komentatzuet, baina ni gaur ondarru nenu bizitxea, ze jente heterosexual asko aguanta birro, detez gaztan do jausten hori jenti. Bale, gexemak gizonak. Ni, osea, tal, eta orduan Donostire juna neure getotxu sorturot. Baina nik 30 atela, Donostire ondarru okeratu birotenin. Nik ondarrun boga-boga lako xekurpa, bara ni boga-boga nator. Buruz nator ondarrure. Boga-boga espara Donosti diatuko na. Zezase biharren familixi, eta batzuk feminismutik, lesbianismutik, leko diferente askotatik, ez dugukiko familixaik. Ez dugukiko umeik, ez dugukiko alako ze, eta mereziro geupe jakin, egon gori zela estruktura batzuk aguantako eskunak. Eta familixo espara estruktura bat, feminismu sortu biro beran estruktura. Eta zueko xe sortu zuen mene, da hori oso importantia. Hau ez da euskal herri guztiak. Naturalitatea promoción de la mujer. Bueno, lehengo sortu izan, Instituto Social de la Marina, etortzen izan emakume bat, berape Marina izeneko. Eta konturatu izan, ondarrun, ez eguela sasoiko emakumike batzeko, edade bateko emakumike batzeko ise. Eta organizaban, zozer, josten, lehengo, josten, ondarroko emakume bat, josten irakusteko, nahi ba nahi jun, ni eran itxan apunt. Bueno, enek izan eguan ipen. Da, begon bazan, da besti ez, hori, zukaldi. Arabe beste emakume bat jutzen zan, nahi bana jun ikastea, horra. Da nien itxan izan entera behin egiz esan 6 emala bat, eta nire etxit, nire gizona, eta handik, zer neukan aurreko parti nek izan, daurre urrin, neukan. Eta alako baten lagun bat etorriatan. Hau da, amentsa oso dakazu, eta bajunen biga. No bajunen biga zela. Boga. Eta, bueno, promoción de la mujerrea. Eta junitzen zer horien je, da horrentza etorritxe guan Mariason Ramos, emakumi. Da niri lehengo, berbetan hasi zanin, lehengo aldiz, gehatua eta lo que no se nombra no existe. Vocabulación. Eta erdera zan, orduan, emakume euskaldunek eta erdaldunek bai, eta pila bat jente be. Hogetan berroi bat lagun bat zeginan gitxienez. Eta errezoi, al decir mis hijos, berak esatean, meto también a las hijas, y las hijas no existen. Porque da hortzik eta gerokun autoestima eta empatia eta horre berbok. Entzunde, norberan buru matxatzit, esalako importantzi dan da. Bueno, horrek ordun lehen, norberan buru matxatzi
zati morun, egoizti zinala, norberan buru, lele. Eta bortik aurrea, jarratxune ban pozik, gero hareko organizate ban urteirak, erretxik, lehengo produktos label ikustea, Euskal Herrixan zeri bile ginen produktos label ikusten, eta gero Espaini mailan bebai organizate ban, da jolin, zelako ederto. Aste santu aprobetxaten gendun horrek urterak etxeko, eta gero Espainitxik kanpa bebai, bain bat lekuta junga. Eta... Lehen honga kalkuletan Ozeania faltatzuela, kontinenti. Beste danetan juntzari. Bai, porque Turkia, Egipto, Kolonia Alemanian, Praga, Budapest, eta... Moskun bebain ikarrazia ikusi. Batxe. Moskure behetazaz? No jodas. Mexiko bebai. Mexikoa bebai? Bai, eta orduan eta sana bilen, benetan zan organizaten, igual merkia urteteko, akurraten az, nunion ginen Espainiko zein erretxan, porque lantzemin herrialde batea jote ginen, Azte santu kuxaneran, kolegio internak egon zen, dareko porretan etxeajun, eta han mojak inenten diuten zanbera, eta osak kolegio inbadiute gendun, eurak emotez guna fase, baskazio handiko hori eta benetan ondo. Kontekstu jartearen Mariasun Ramos izan da talde informatzaile otamarrutin. Eta eurantzako importanti izan da, zen beraz batea emon ben salto hau ez gehiago komenta ezen duena den josi eta sukaldatzeko leko bat izatetik, elkarte feminista bat izatea. Bera etorri zan nina izan promozion de la mujer da zu. Ni sukaldite hori defendiuten itxan den itxan, neban ezautu behin, asmaipen neukan nitxan apuntako, baina promozion de la mujer, dare laguna gaina insistiute, baju nitxan. Da bai, 30 urte ise, darut, bertan, ez lagateko baso zehona bauke. Niri izan batek, zelanik hori etorri nintzen da super gustoa. Ondo. Lehen bizka feministi nintzen, baina egon bexagoa. Beti izan da feministi, Aunque ela zebilik alin borrokan daulanik, baina feministi beti izan da etxin, beti ebilena diskututen horrela. Ba, nik ez du jakin izan zer dan feministi bez, daixo bez. Ni hona etorren etxan, nero alabik esan da, zeta eza horretxin, nehen guztin etxin zartut eta horite besti. Ama hor dakazu, txelilan da, talde majo bat, eta junen bizinak, Da lantxenik etorren etxan. Eta guztua. Gentiaz berba etxi eta gauza, norberan gauzak eta arazuk eta konta erangu, besti desan eta guztua. Arazo batakat bakarrik, ez inazela etorri igual, astero. Baina bestelan super guztua. Eskerra dakaten, lagunak biletorten gatazenak, eruten abenak, aetxean abenak. Gente olakura eta... Alkarre launtzeko gaz. Jo, baina nitzak hori bara bebai boga-bogan parte poli bat, dala Oso. edadi eta dependentzisitan opixiko guen zeo zer da. Eta eukitxi grupo feminista bat, hori kontun hartzen da bena, eta gauza amoldaten da bena. Biko guen beharreta, porque Maria Dolores gaur zer za, ez de gaur zeuza, Baina post urte barru, grupuko bestero zein, Bai. Da bostea ja, bai. Bai, klaro. Eta esaten dut, eske, bigarren familizide. Nitzako bigarren familizide. Hemen esaten dune, baki hau amitxe geratuko rana. Hori. Gauza importanti, semaforu, lantzimin esat, semaforu zelan da zen. Batik esan gero gorrixe, bestik naranja, bestik berdi, eta bestik holanda. Eta dakau, askatasune esateko, zatxi gazen gorrezin, ero berdin, da hori importantire. Ba, guidau, koutxin ebe bai, ikusan dau, koutxin, eta gehokun Lantzin lehen, onbaino gesa, kanpotik, genti, universitateko profesoripe bai, igual, berbaitxeko, sobre l'Euribor, hainbat, geuke botaten gendu zen gaxak, gaxotasune la fibromalgia, zer zan,
Pero mile gai, desberdinak, okurriuten gazkuna, proponiuten gendun, eta gero honepe bai, eurok. Ba, funtzionamentu apur bat azkenengo urtitan bintzete, osea, etxelilan, kadauko zuet, dinamizatzaile bat, apur bat, osea, hitzen da ikasturtin, gero, bakotxaren estil, eta beran hori duke, baina, bueno, nire kasu mintzezan ikasturtin, ze gaiko interesa duen, edo ze zinego neuen, edo zer iburuz nahi zen duen apur bat birbaen, ez dakizer, eta horren arabera programa bat osatu. Saio batzuk neuke emoten ebazan, dinamizatzaiek, eta gero beste kaso batzutan, kanpotik, kanpotik, zena etiz larixeke gonbidatzezin, mijo izan aldan modun feminismo materialistiaz, beste edo zein, ez, guke egin duzen pilo bat gauza diferente, ekonomixiaz lotute, kulturiaz lotute, eta kasun bada ardatz importante bat, edo nik ikustoten amintzet bat, da kulturi, azkenin bada generazio bat, geixak itxia, bakotxa beran esperientzi xeuki da, baina, karo, ikasketa ikeuki ez da bena, edo, ibilbide akademiku eta eskoli, pixkat, debekatu izin jakona, edo sarbidi oso bat xeuki da bena, ez? Horun, gerora alfabetizazio kultural hori izen da ardatzetako bat, zeka, nik hasi nahi impacta bitxen nire, ez? Nahi artearen historia, eta museuk, eta kulturi, eta idazlik, eta ez dakizer, eta esaten, jose inbeste, klaro, da lako ukatu izan jaken gauza bat, guk eukiztogune, bizitzen ez dugune. Eta gero beste aldi, igual alderdi afektibo hau edo emozional hau, hasi sexualidadetik, eta esaten duzuen coaching, empatixi, azken da emozioen lanketa bat, bai, emozioek kontetako leku bat, uki ez zuena, edo gure generazio itxua da, igual, psikologixiaz lotuteko gauzeta, beste hizkuntza daukegu, baina kontziente izan da zuen garai horretan ez zeuela olako kontzientzia gehiago askotan da hizkuntzi, eta hizkuntzi da horretxeta, claro, mandato patriarkalaranin, zu isi, egin biharra, zain jugumik, garbitxu etxi, eta tal, zuzena sentiutez azen horrekiko gehatzen da, plano aparte baten, eta gero bai, gu bai eukiro bela kolektibidade feminista nahiko goiztiko, esan ditu esan nina, onama gozturtea asamblea feminista baten, da hori gixera, baina mazortziaz bai. Eta orduan denpora asko pasarot beste tipa batzukin konpartiuten, baina hori pasaten gaztana, bai tal. Claro, zuen generazioiko andrak ez da beuki hori espazixu. Eta zuek sortu izue boga-bogan. Eta horren merito handixe hauke, bai, oso udanek esan da bena, bai kulturalmente azteko, prohibiu batzuen inkulturi. Bai, emozio ikatxi berbain eta zeuen ongizati zentrun jarteko. Beti esatzuenin beste danan ongizati zuena baino harina hua jonbir dela. Eta hor bai, emozioi proat norberan buru maitxatzetik eta baina bai, amorru, asarri, horrei leku bat emoteko, porque hori oso ukatu izan den gauza emozio modun, eta horrek dakar gero militantzixarako edo protestarako bide bat, kontzientzixia hartzi bauneaz, esarrena, eta nibe bai, venga, zengo guneaz. Eta gero, itzaldizi da, manitzako daz gauza batzuk, igual, mugimendu feministan transversalak izan handizena zaintza moduko, zuek zaintza nundi bizi zuen, zeintzu dizen zuen aldarrikapenak, baina gero bai, ez dakit, agertuna testamentuan proibaz edo, erixotzian gaixe edo, pixkat zeuen gai propixuk dizenako, edo, saber vivir, saber morir. Hori da, olako gauza, bai. Alarguntzin inguruko itzaldi bat aipatura haue Maria Doloresek lehen, beste elkarrezketan. Nire biherre familise. Izako postasunera, ni iztain. Postasun bat. Niri alabek ezaztana, etxin zartute. Horre, ez da izela, baino zuentek esak ikusten. Juntzatxe zan bazateztan. Torren etxan eta postasunen, ni pozik urteten da bentsat. Deziaten notenga baixak hueldateko, bat horteko. Postasunen. Posamatezko bai. Nik espada besautzen, ez dakixe zer galtzen da ben. Aprobien etorri, eta espakue gustaten, baina ez autu. Da orduntxe berbain. Da orduntxe bera dezidiu, baina ez autu. Niri behintzat, egize da, niri asko mozta, asko.